Eskuetako higienea gel hidroalkoholikoarekin. Eskuetako higienearen 5 uneak. Pazientearekin kontaktua izan aurretik. Zeregin aseptiko bat burutu aurretik. Jariakin organikoen eraginpeko arriskuaren ondoren. Pazientearekin kontaktua izan ondoren. Pazientearen inguruarekin kontaktua izan ondoren. Desinfektatu eskuak higieneagatik. Eskuak garbitu soilik nabariki zikin daudenean. Eskuak nola desinfektatu. Jarri eskubarrenean eskuen azalera osoa estaltzeko adina produktu dosi. Igurtzi eskubarrenak bata bestearekin. Igurtzi eskuineko eskubarrena ezkerreko eskugainaren kontra, atzamarrak gurutzatuz eta alderantziz. Igurtzi eskubarrenak bata bestearekin, atzamarrak gurutzatuz. Igurtzi eskubateko atzen atzealdea beste eskubarrenarekin, atzamarrei helduz. Igurtzi errotazio mugimendu batez ezkerreko atzamar lodia, eskuineko eskubarrenarekin harrapatuz eta alderantziz. Igurtzi eskuin eskuko atzamar punta ezkerreko esku barrenaren kontra, errotazio mugimendua eginez eta alderantziz. Zure eskuak seguru dira.